gizartean ulertzen den bezala esango nuke kristalezko saberik ez dagoela aekan, hola, bueno, esan bezala, termino hori ulertzen den bezala bere utxean hartzen badugu. Bai, esango, bueno, iruditzen zait, gizarte batean parte garela, ez gara irla batean bizi, beraz jendartean dauden eredu maskulino horiek eta maskulinizatu horiek hartu ditugula. Bueno, horrela bizi garelako, besterik ez, aeka horren alde edo horren kontra ninduelako. Orduan eredu maskulino horiek edo horiekin jarraitzen dugu, eta horiek aldatzeko lan egiten ari gara, pues berdintasun plan nahiko potente bat egin dugu eta barrura zein kanpora begirako hainbat ekimen jarri dugu bertan planifikatuta. Beraz, esan bezala kristalezko sabairik dagoela ez nuke esango, baina bai, beste dozein eremutan bezala eta beste dozein tokitan bezala, eredu maskulino batzuk jarraitzen ditugu, ez nahita, inkonstienteki, eta horiek aldatzera goaz.